gaurkoan hemen elkartu gara, testa putre funtsak Carolina eta bere bi alabak kalean utzi nahi zituztelako, etxe kaleratze baten aurrean antolatu eta hemen agertu gara. Eta bueno, testa putre funtsa Blackstone-en filial bat da, hau estatu mailan etxe bizitza ikaragarri dituen inbertsio fondo bat dela, eta bueno, badakigunez familiekin eta auzokideekin Iruña herrian zein estatu mailan dagoen jende sumearekin hauen kontra egiten du eta hauek kalean utzi nahi ditu. Gerora, bueno, hemen Buztintxurin adibidez gertatzen ari da, baita ere, etxe bizitza bat baino gehiago ditu bloke honetan bertan, eta bai uztailera begira zein abuztura begira etxe kaleratzeak ere aurre ikusten dira. Etxe hauek ez ditu konpontzen, gainera, testak, eta hau egiten du auzokideak beraien etxeetan bizi ezin izateko, hauek kaleratzean, gero berriz ere alkilerren prezioa igotzeko. Orduan, gaurkoan hemen elkartu gara, epaitegietatik abisatu gaituzte atzeratu egingo dela, prozesua, gaurkoz gelditu dela, eta gaurkoan pozik gauden arren, badakigu hau ez dela amaiera bat, urrengo bat egongo dela, eta hemen egongo gara gu ere, Carolina bere familia eta beste familia guztiak babesten, eta etxeen espekulazioarekin ere amaitu behar dugula. Orduan, adi egon deialdietara eta urrengoan egongo gara.